egun guzti izan, amaik enterdiztek ema izan, esoratik urtetak genduen, Elisa, euskeraz. Don Domingo, zan parrokue, izan mahue. Da, erakustuzkoen, dotzine. Gauze bat, euken duen konkurso bat sortatzen. Konkurso bat, neu entzen nintzen. Hogeizaren beste parrokia. Deneko prenisuen geuka. Eta genuen. Eta ze konkurso? Ba, preguntak gendiek, kontestau, da kantau, da gauza asko. Dotrinean ganekoak? Bai. Da, Elisako asuntuak. Eta ze, herri diferentetakoak batzen zinean? Hori izan, konkursu gehen duen, gerri urte muinaren. Osa, que el año 35 edo. Atzo gozien.